lasai ini, ondo urtengoa, urtero moan. Jendek ez du eze sospetxa. Bai, egunon. Bueno, herri eguna gertuaku eta pentsain dut urteroko tratu igualaitea euroko zuela, ezta? Asunto horrek paterrak eru baten xok. Etorri nekin Inigo txok. Kaixo, pater. Egunon janduikoan izenean. Aurten be, aiau da oinatiko herri eguneko gazta txapelketa. Eta gantzasuko gaztaiak irabazin bideu. Hortaz, hartu urteroko moura. Ulertuta. Husi, egon da zauz hemen? Ba, oinarte sekula. Ba, hemen erakutzi gutut, gure instituzioa mugitzen dauen ikasliak eta gure negozioa. Che, boludo, yo vine aquí a estudiar, vine a aprender a hacer queso. ¿Cuándo empezamos? Ikusi, hemen gure langiletako bat. Artzainekin jesnien presioa negozioa. Eta importantiena, hau da gure gaztaia. Irabazi duen gaztaia. Hartu eta usain. Ez da dudarik. Honen usaina eta gustua inkonfundiblea. Ezin ez nahaztu. Ongi etorri 2025ko Oñatiko herri eguneko gazta txapelketa honetara. Aurten gainera sekulako kompetentzia daula esan duztai. Eta geixo luzatu barik, Inigo txokin hasiko gara, gure kultur zinegotzi maitea. Bueno, paripieieko ordua jau da. Honek ez dako usainik. Eta ez dako zaporerik. Zatik ezin dut usain ju. Zatik ezin dut astatu. Ze paso xatola, oteko. Astensoreko puskar horreatik da. Hola ezin dut jakin. Ze gaztaidan bakoitza. Hola ezin dut asmau. Gomizteikoa zeinan. Akabo ingo naue! Ni naiz? Ez gomizteikoa! Gomizteikoa ni nau! Ni nau gomizteikoa! Ni nau gomizteikoa! Gomizteikoa ni naiz! Gaztaiak berba egin doztai! Neri bebaita.